Eraldaketa digitala azken urteetan asko entzuten den gaietako bat da. Baina kontu honetan ezin dugu bakarrik ulertu eraldaketa digital bat tresna digitalak integratzearekin bakarrik. Eta gutxiago hezkuntza eremuan. Hezkuntza eremuan eraldaketa digital batek sistema osoa eraldatzea edo moldatzea eskatzen du. Kasu honetan aldaketak eskatzen ditu alde batetik kulturan, nolabait ere ikaskuntza eta irakaskuntza nola ulertzen dugun berpentsatuz, teknologian, ze baliabide edo tresna ditugun bai irakasleen zein ikasleen eskura, pertsonetan, ikasleen eta irakasleen gaitasun digitalak kasuko kontuan hartuta, eta azkenik eredu pedagogikoan. Nolabait ere ikaskuntza bera nola ulertzen dugun berpentsatuz. Hortaz, eraldaketa digitalak nolabait ere hezkuntza erakunde bateko funtzionamendua eraldatzen du. Bai estrategia aldetik, bai egunerakotasuneko praktiketan, eta baita ikasleek jasotzen duten hezkuntzan ere bai. Hortaz, kasu honetan, 3 elementu nagusi aurkitzen ditugu eraldaketa honen gako gisa. Alde batetik ikasleak, bestetik irakasleak, eta bestetik zentroa bera. Ikaslei dagokienez, askotan pentsatzen da, ikasleak natibo digitalak diren momentutik, teknologia digitalen erabilera modu esanguratsuan egiten dutela. Baina nolabait ere, eraldaketa digitalaren hezkuntzako esparru honetan, ikasleen konpetentzia digitalari arreta eman behar zaio. Ulertzen den bezala konpetentzia digitala bera, tresna digitalak modu seguru, kritiko eta esanguratsuan erabiltzeari egiten dio referentzia. Hortaz, tresna digitalak erabiltze hutsak ez du bermatuko ikasleak konpetente digitalak izango direnik. Hori horrela izanik, hezkuntza erakundeek nolabait ere begirada jarri behar dute ikasleen konpetentzia digital hau garatzeko momentuan. Eta zergatik da hau garrantzitsua. Nolabait ere, erakunde batek bere eraldaketa digitalean aurrera jarraitzea nahi badu eta nolabait ere ikasleek momentu edo esperientzia digital hauek aprobetxatzea nahi izanez gero modu esanguratsu, kritiko eta seguruan, ikasleek nolabait ere konpetentzia digital hau garatua izan beharko dute. Hortaz, ikasleak konpetentzia digital honetan prestatu nahi baditugu, nolabait ere, zentroak edo irakasleek aukerak eskaini behar dizkiete ikasleei konpetentzia digital hau garatzeko eta modu berean eraldaketa digitalak eskaintzen dituen edo eraldaketa digital horretan diseinatutako esperientziak modu esanguratsuan bizi ditzate. Prozesu honetan zehar, irakasleak ere gakoa izango dira. Nolabait ere, irakasleek aukerak eskaini behar dizkiete ikasleei eta testuinguruak eman konpetentzia digital hau garatzeko. Konpetentzia digital hau garatzeko 3 maila desberdin daude. Bateragarriak direnak eta osagarriak direnak batak besteari. Alde batetik, ikasleak alfabetatu behar ditugu digitalizazioan. Alfabetizazio digitalari garrantzia emanez. Hau da, teknologiak berak eta teknologia digitalak nola funtzionatzen duen ulertuz. Horrekin batera, teknologia digital hauek helburu bati erantzuteko ere erabili behar dira. Nolabait ere, helburu bati erantzuteko teknologia digitalak erabiliz eta prozesuan zehar teknologia digital hauek erabiltzen ikasiz eta kasu honetan irakasleek hau irakatsiz. Eta azkenik, konpetentzia digitala nolabait ere modu seguru, kritiko eta esanguratsuan erabiltzea denez, nolabait ere espazioak eskaini behar dizkiete irakasle hauek ahalduntze digitalari begira. Hau da, digitalizazioak nolabait ere bai pertsona eta bai inguruan duen eragina nolabait ere kritikoki aztertzeko eta honen inguruan hausnartzeko. Horretaz gain, irakasleek kontuan izan beharko dute beraien diseinuetan teknologia digitalek hainbat aukera eskaintzen dituztela. Bai aukera eta bai muga. Aukerei begira gabiltzanean, nolabait ere diseinuetan zehar integratu beharko dituzte modu esanguratsuan ikasleek bizipen egokiak izan ditzaten eraldaketa digital honetan, nolabait ere kasu honetan digitalizazioak eskaintzen dituen aukerak aprobetxatzeko. Guzti hau posible izateko, hau da, ikasleen konpetentzia digitala garatu ahal izateko eta bestetik ikaskuntza prozesu esanguratsuak diseinatzeko teknologia digitalak integratuz, irakasleen konpetentzia digitala ere gakoa da prozesu honetan. Nolabait ere irakasleak formatzea teknologia digitalak modu esanguratsu, kritiko eta seguruan integratzeko ikaskuntza prozesu hauetan. Hortaz, hau guztia kontuan hartuta ikusi daitekeen bezala, ikasleek esperientzia egokia bizi dezaten eraldaketa prozesu honetan
eta beraien konpetentzia digitala garatzeko aukera izan dezaten, nolabait ere irakasleak beraiek gakoa izango dira, eta beraiek egiten dituzten diseinuak. Hala eta guztiz ere, ulertu beharra dago irakasleak ez daudela bakarrik. Nolabait ere, erakunde baten txapelpean daudela, edo eskola baten txapelpean. Hori kontuan hartuta, erakundeak berak ere zeresan handia izango du eraldaketa digital hau modu esanguratsuan eman dadin. Nolabait ere, aurretik aipatu dugun bezala, teknologia digitalak eta instrumentu digital hauek ezinbestekoak izango dira prozesu hau aurrera eraman ahal izateko, baina irakasleek teknologia digital hauen integrazioa modu esanguratsuan egiten ez badute, berariaz ez du funtzionatuko modu esanguratsuan ikaskuntza prozesu bat aberasten. Horretarako, irakasleak taldean lanean dauden momentutik eta zentro batean dauden momentutik, bizio partekatua izatea ezinbestekoa izango da. Eta hor sartzen da zentroa. Nolabait ere, bizio partekatu hori lehenik definitzen eta ondoren sentsibilizazio prozesu baten bidez irakasle guztiengana zabaltzen. Eta hor, lidergoak ezinbesteko garrantzia izango du. Hortaz, eraldaketa digitala hezkuntzan nolabait ere teknologia digitalak integratzetik haratago ulertu beharra daukagu. Ikasleen, irakasleen eta zentroaren beraren bizioa eta egiteko moduak eraldatuz.